Kaixo Karmele. Xabi Hormendugure naiz eta Karmele Jaiorekin elkarrizketa bat izango dut. Baina lehenengo galdera izango da honintzen baitak zuretzat utzi didana. Honintzak esan dit, bertsolariek jendaurrean aritzen direla eta beren gorputza hortxe dagoela presente sormen lanean ari direnean. Aldiz idazleak etxetik aritzen dira, etxeko bakardadean, intimitatean, baina zuk nola bizi duzu zure gorpuztasuna emakume izatea idazletzan? Gogor hasi gara. Nik uste dut idaztean naiz eta nintzak dio bezala ez gauden publiko baten aurrean, fisikoki behintzat, ez daukagu publiko aurrean, baina nolabait idazten dugun horretan, edo behintzat nik sentitzen dut idazten dudan horretan, burua bakarrik ez gorputza badago edo gorputza agertzeko edo saiakera edo horrela ateratzen zait ere, baina hor dago, ez? Eta nolabait esan dudan, ez? Aurrean jendea ez daukasun arren, bazaude pertsona ez ezagun baten aurrean idazten ari zaren bitartean, eta zentzu horretan ere neurri handi batean ere zure gorputza hor dago, sentsazio hori badaukat, eta bereziki agian idaztean ere, baina baita dakizunean norbait adibidez zure liburua irakurtzen ari dela, edo zuk idatzetako historia horretan barneratu dela, hor badago zure gorputzaren eta pertsonaien gorputzen hor daude, ez? Eta zentzu horretan ezberdina izan arren kontaktu hori badago, ez? Bi intimitateen arteko kontaktu, urruneko kontaktu bat. Oso ondo. Nik elkarrizketa hasteko galdetu nahi nizun zure azken liburuaz, Aitaren etxea, 2019ko azaroan kaleratu zana, pasatu dira hilabete batzuk, baina oraindik ere neurri handi batean libura bizirik dago, oraindik saltzen ari da, edizio berriak egiten ari da, bai euskeraz eta bai gaztelaniaz. Esan daileke promozioaren txanpa oraindik ez dela amaitu. Nolako izan da liburu atera zenuenetik honainoko tarte hau nola bizi izan duzu? Bai, izan da oraindik esaten duzun bezala nabaritzen dut indarrean daula. Oraindik batetik bi liburu izan direlako, bata bestearen atzetik, lehenengo euskarazko edizioa, gero hilabete batzuetara etorri zen gaztelaniazkoa, eta gero bidean gertatu direnak, bai 111 Akademiaren saria, egon dira hor gauza batzuk, gertakizun batzuk, eman diotenak ere liburuari bizitza, ez? Edo ez dutena utzi liburua pixkat itzaltzen edo bintzat publikoarentzako, ez? Hor, bizi izan dut oso modu pozgarrian eta ezberdinean orain arteko aurreko liburuekin konparatuta. Eta ezberdinean, arrazoi askorengatik, baina bat izan da, oraingoan ere publikoa zabalagoa da, Espainiako argitaletxe handi batekin edo distribuzio handiko argitaletxe batekin ateratzeak horrek ekarri du erantzun asko jaso ditut. Hau da, ez dakit, Kataluniatik, Galiziatik, leku askotatik irakurleak liburu dendetakoak, hori izan da ere ez deskubrimendu bat, badakit banekien liburu dendek ze garrantzia duten eta bertan lan egiten dutenek ze garrantzia dute liburua gomendatzeko orduan eta baina konturatu nahi ze importanteak diren liburua gomendatzeko orduan eta leku askotan edo batzutan gertatu zait, liburua gomendatu dutela edo jarri dutela hilabete honetako idazlea edo hilabete honetako obra Aitaren edo La Casa del Padre kasu honetan.
kontua nik nabaritu dut, inoiz baino erantzun gehiago. Bestetan gertatzen zaidan informazio falta hori, edo, tantaka datorrena, orain etorri da askoz modu, zabalagoan eta leku ezberdinetatik, ez? Hori ere oso ezberdina izan da. Hor, ari zara neurri handi batean promozioa egiten, elkarrizketak ematen, hitzaldiak, sariak ematen dizkizute, bati eta besteari erantzun behar diozu. Idazlearen lana ordea, idazteko lana, hobeto esan da, isilkakoa izaten da, diskretua, bere etxeko bakardadean, ez du momentu bereko, aldi bereko feedbackik sortzen. Bi fase bezala ditu idazlearen lanak, hau da, isilkakoa, liburua sortu aurretikoa, eta liburua kaleratu ondoren, jendaurrekoa, plaza aurrekoa, ez da. Bi fase horiek zuretzat, bat da atsegina eta bestea nekagarria, biak dira politiak, nola bizi dituzu bi hori? Bai, ezagik, saiatzen ari nintzen gogoratzen ze idazle dientzun nion esaten idazle bihurtu naizenetik ez daukat idazteko denporarik, ez da. Bai, bi fase dira eta bi mundu guztiz ezberdinak eta ia kontrako ezaugarriak dituztenak, ez? Esan duzun bezala, idaztearena da zu bakardadea, idazteak hori dauka, zure zalantza guztiak, zure egun batean dena ondo dago, hurrengo egunean ez du balio zertarako idatzi duzunak, zure buruarekin eta zure pertsonaiekin zaude, baina bakardadean, oso bakartia da lana. Eta bapatean, bukatu duzunean eta atera zarenean mundu horretatik, hain justu zu ateratzen zarenean mundu horretatik, sartzen dira besteak. Eta orduan, esate duzuna, nik esango nuke promozio edo horren parte bat nekagarria edo, baina bada beste bat ere oso polita, ez? Ere jende lehen izan dudana, jende askorekin, basoaz aurkezpen batera eta liburua idatzi duen batek esaten dizuna, irakurri duen batek esaten dizuna, badago hor behar dugun informazio hori edo jasotzeko aukera, ez? Baina, guztiz ezberdinak dira, burua beste kanal batean jarrita daukazu, ez? Biak dira liburuaren biziraupenerako edo eta liburua leku guztietara heltzeko biak dira beharrezkoak noski. Sormena da garrantzitsuena, sormen prozesu hori da, ez? Karmele Jaio idazlearen Aitaren etxea eleberriko pasarte bat irakurriko dut. Tiro hotsak mendian, berriz entzun dituzu hor goitik, tontorretik, baina ez datoz inguruan dituzun mendietatik, zure barnetik baizik. Zure gorputza zuhaixka bat da. 11 eskopeta kartutxo geratzen dira zuhaixken barruan. Bihot txikien antzera taupaka, jada ugertuta egon arren pilpiraka, bizirik. Tiro hotsak mendian, berriz entzun dituzu hor goitik, tontorretik, eta kartutxoak gogoratu dituzu. Zure aitak eskuetan jartzen zizkizun, eskopetan ondo sartzen ote ziren egiaztatzeko. Trust markakoak, gorriak, berdeak, urre koloreko ipurdia, barrua berunezko perdigoiez beteta. Perdigoiak behin azala jotzean espermatozoide zitalen antzera zabaltzen dira haragitik. Kartutxo madarikatuak, behin zuhaixkaren barruan sartuta ez dago haiek handik ateratzerik. Inor ere ez da alegintzen. Azken finean, zer dira ba, kartutxo zaharrak besterik ez. Nola azaldu inori, ugertuta egon arren, han barruan taupaka segitzen dutela, ikusezin izan arren bizirik daudela oraindik. Karmele Jaiok zuhaixketan ugertuta geratu diren kartutxo zahar hauek metafora gisa erabiliz, erreferentzia egin nahi die gure barnean gordeta ditugun ohitura, oroitzapen eta abarrei. Askotan gu jakitun izan gabe eta inori ezer esan gabe barruan gorde ditugun horiei.
Eta guk kaltegabekoak direla ustearren, inkontzienteki bada ere gure pentsamenduan eta ondorioz ekintzetan eragina duten horiei. Esango nuke pasarte honek Karmele Jaioren idazkera psikologiko eta intimista nahiko ondo laburbiltzen duela. Izan ere, Karmele Jaio saiatzen da pertsona arrunten barneko bizitzan eta emozioetan arakatzen. Barruan gordeta ditugun kartutxo zahar horietan arakatzen. Eta hori da hain zuzen Aitaren Etxea eleberrian egiten duena ere, 3 ahots ezberdinen bitartez, ikuspuntu desberdinak txandakatzen ditu, eta batik bat senarremazte batzuen ahotsetan zentratzen da, eta esango nuke bi senarremaztea hauen ahotsaren bidez maskulinitatea eta zaintza gaiak jorratzen dituela bereziki. Senarraren bidez, senarraren pertsonaiaren bidez, haren seme, aita eta senar rola aztertzen du, eta senar hori konturatzen da bere aita beti pertsona irmo eta gogor bezala irudikatu duen arren oso pertsona zaurgarria dela benetan, beldurrez josita dagoela eta haren bizitzan isiltasun eta inkomunikazio handia egon dela. Eta konturatzen da nolabait bere bikote harremanean ere inkomunikazio hori erreproduzitzen ari dela bera. Eta emaztearen ahotsaren bidez, esango nuke Jaio saiatzen dela generoak gure bizitza nola zeharkatzen duen azaleratzen, eta horren atzean dagoen biolentzia simbolikoa erakusten. Eleberriko emakume honek adibidez, alaba, ama eta emazte zaintzaile izateko bere hainbat identitate, zaletasun, desira alde batera utzi ditu, eta gerora zaintza lan horietatik libratzean berriro ere ahaldundu egiten da. Novela honen bidez, Karmele Jaiok uste dut erakutsi nahi izan digula Aitaren Etxea askotan amaren etxea dela. Lehen aipatu duzu, gaztelaniazko edizioa izan duenean Aitaren Etxeak argitaletxe handi batean atera da, eta horrek diferente egin du askoz erantzun gehiago. Orduan, sistema literario oso diferenteak dira Euskalduna eta Espainiakoa, zertan dira diferenteak edo nola ikusi dituzu? Zuk protagonista moduan kasu honetan biak konparatu ahal izan dituzulako, ze gauza hone edo txar ditu bakoitzak? Enuk esango ez donez txar, agian bestean, Espainiakoan, saltzeko, norberaren burua saltzeko, edo gurean, hobeto esateko, agian konplexu gehiago daukagu gure burua saltzeko, iruditzen zaitez. Ikusten dut nik ere, agian argitaletxean ere dauden beste idazle batzuekin, eta hori hitz egin dut ere argitaletxekoarekin, bueno, baina saldu zaitez gehiago, edo, bueno, egin, edo, eta pixkat neurtuago gabiltzala, ez? Edo promozioa egiterakoan, bueno, Espainiako argitaletxeak edo, kasu honetan Kataluniako argitaletxeak, bueno, ez dauka bombardeatu behar badu, bombardeatzen du informazioarekin, ez? Eta horretan, bueno, gu bagian neurri beti gabiltza bizkat kalibratzen, bueno, ja nahikoa saldu naiz, ez? Edo pixkatxo bat, agian hori, ez? Baina, bueno, eta gero, bueno, neurria noski, ezberdina da, eta, bueno, handiagoa izan da, beste faktore batzuk ere sartzen dira, ez? Eta, bueno, noski, gurean hizkuntzaren euskararen izango balitz normalizatutako hizkuntza bat, beste kontu bat izango litzateke ere, iruditzen zait. Bueno, segituko du Karmele Jaio euskal idazle izan. Noski.
Bueno, hain zuzen, Karmele Jaio, euskal idazlea, publiko, zu lehendik ere izango zinen idazle, zure etxeko bakardadea, baina publikoarentzat, orain dela 16 bat urte, 2004an uste dut kaleratu zala zure lehenengo liburua, 15 zauri izenekoa. Nola oroitzen duzu zure estreinaldia? Bueno, ondo. Bai, 15 zauri izan zen nire lehen liburua, lehen aurretik ere idazten nuen, eta gainera liburu hori izan nire lehen ipuinen bilduma bat, baizik eta idatzitako ipuin asko jada entrenamendu bezala, bezako nuke nituela horretik, eta gero idatzi nuen hori ez. Oso oroitzapen polita daukat, azkenean idazten dugu norbaitek irakurtzeko, eta batean ikusten duzunean norbait zure liburua irakurtzen, edo nire lehenengo durango azoka gogoratzen dut, ez jendea nire liburua erosten, eta zaten, erosten ari da nire liburua, ez da sentsazio hori, ez? Bueno, polita. Eta gainera, gogoratzen dudanean, 15 zauri, ikusten dut, hor ja, bazeudela, nolabait edo bazegoela, gero idatzi ditudan beste obretan, zegoen zerbait, ez? Edo errepikatzen den zerbait, ez? Adibidez, komunikazioaren gaia, isiltasuna familian, bikoteetan... Hoxe, esangabeko hitzak. Azken novelan ere oso presente dago. Bai, azken novelan familietako isiltasuna, familietan sortzen den isiltasun hori, eta nola batzutan ere nola isiltasunarekin asko komunikatzen den, hitzak ez dira behar askotan, edo, horrek isiltasunarekin ere asko esaten da. Ez dakit, nik hasieratik eta orain arte beti niretzat idazten dudanean garrantzitsuagoa da pertsonaiek esan gabe uzten dutena esaten dutena baino, hori beti. Iruditzen zaidalako bizitzan ere importanteagoa izaten dela barruan uzten dugun hori esaten duguna baino. Esaten duguna beti ari gara pixkat azalean, pixkat superfizian, eta... Zuk idatzi duzu, orduan hasi zinenetik ona, 3 bat ipuin bilduma, beste 3 bat novela, poesia liburu bat. Hola, kontinuum bezala sentitzen duzu, hasi zinenetik onainoko bidea, edo faseak ikusten dituzu, edo... Nik esan nuke kontinuum badela, baina liburu bakoitzean zerbait aldatzen da, nik uste liburu bakoitzarekin ikasten duzu zerbait, ez? Bereziki ikasten duzu zer ez duzun egin ondo, eta horrek eramaten zaitu hurrengo liburuan, horri atentzio handiagoz begiratzen, agian denborarekin ikasi dut, edo, ikasi ez dakit ikasi, baina pazientzia pizka bat izaten idaztean. Nik oso azkar idazten dut, eta, azkar eta batzutan agian lehenengo ipuinetan emaitza oso azkar bilatzen nuen, gero hurrengo ipuinetan ematen diet denbora gehiago, edo ematen dio denbora gehiago ipuinari, edo lasaitasun pizkat gehiago. Nik uste dut bizitzan zehar ere, bizitza bada pazientzia ikastaro bat orokorrean, eta idaztean ere gertatu zait hori, ez? Adibidez, azken liburuarekin asko kostatu zaida liburua izan da. Zalantza asko ditut, bidean, zuk ondo dakizu, bidean bide batzuk hartu ditut, gero ez zaizkidan gustatu atzera egin dut, hori erlatibizatzen ere, eta pazientzia gehiagorekin idazten ikasi dudala, iruditzen zait. Eta ipuin liburuak eta novelak
txandaka egin dituzula esan daiteke, ipuin liburua, novela bat, ipuin liburua, novela bat, eta hori zer da, batzutan sentitzen duzula bat egiteko gogoa edo eta gero beste bat, edo merkatuak presionatzen zaitu novelak idaztera, nola da generoen alternantzia hori? Nik uste dut, nik berez beti izaten dut ipuingile sentitzen naizela eta ipuinetan eroso sentitzen naizela, eta lehen liburua izan zen saiakera, lehen novela izan zen, Amaren eskuak izan zuen, ia lortzen dudan novela bat idazten, baina nik uste dut novela bat bukatzean, hain bukatzen duzu nekatuta, hainbeste denbora eszenario berdinarekin, pertsonai berdinekin, eta pixkat irtetzeko gogo bat daukazu, edo behintzat ipuinek ematen dizute, zapping mentala esaten dut, egiteko aukera, pertsonaiak aldatzeko, lekuak aldatzeko, eta normalean irtetzen naizenean novela batetik esaten dut, orain ipuin batzuk, baina ez dakit, gero ere egia da, beti izan dut hori ipuingile sentitzen naizela gehiago, eta nik uste dute laburrean, nire neurria laburrean dela, baina egia da, hirugarren novela dela hau ere, eta, ere gustua edo, eroso sentitzen hasi naizela ere novela idazten. Hala ere, Ismael eta Jasunez ahazteaz pozik ez da. Bai, gainetik kendu ditu. Karmele Jaio Iguren gasteiztarra da eta 1970ean jaio zen. Idaztea du ofizioetako bat, bestea emakunderen komunikazioa arduratzea. Azken horri gehitzen zaizkio beste ardura batzuk, adibidez, euskaltzain urgazlea ere bada. Horren bestez, idazteko denbora gutxi izan duela aitortu izan du behin baino gehiagotan Jaiok. Emaitza ikusita ordea, badirudi denbora horri etekin ateratzen asmatzen duela. Hain zuzen, 2004an argitaratu zuen bere lehen liburua, ipuin bilduma bat zen, 15 zauri. Eta geroztik, ipuin edo narrazio bildumak eta eleberriak txandakatu ditu. Amaren eskuak, Zu bezain ahul, Musika airean, Ez naiz ni, Aitaren etxean. Tartean, duela 5 urte, poema liburu bat ere atera zuen, Orain hilak ditugu, eta hartan oinarritutako errezitaliak ere eskaini zituen, zuzeneko musika eta ikusentzunezkoak uztartuta. Aitor Agirreta Triku Bilabeia musikariarekin eta Ander Eloza zinemagilearen laguntzarekin. Mireia Gabilondok berriz, film bat egin zuen Amaren eskuak eleberrian oinarrituta, eta Ramon Bareak ekografia ipuina antzerkirako moldatu zuen. Liburetako asko beste hizkuntza batzuetan ere argitaratu dira, eta zenbait ipuin nazioarteko antologietan ere sartu dituzte. Sarien bidez ere aitortu dute bere lanaren kalitatea. Eta zertaz idazten du Jaiok? Batez ere giza harremanez. Azken novelan, Aitaren etxean, genero rolen eta zaintzaren gaineko gogoeta egiten du. Katazkaz eta iraganaz. Barnean izaten ditugun kontraesanez. Eta nolabait, gizon baten maskulinitatearen deseraikuntza ere azaltzen du. Egungo gizartean puri-purian dauden gaiei heltzen die beraz, eta hori izan liteke seguruenik, bere arrakastare giltza, idazkera eraginkorrarekin batera. Aitaren etxearen ondoren ere jarraitu du idazten, prentsan, ohiduen bezala, eta baita zirriburroak eta gero proiekturako ere. Konfinamendu garaian idatzi zuen hain justu. Eskilarapeko ipuina edo fabula. Borradores del futuro webgunean duzue irakurgai. Hortxe azken amua. Hortxe azken tentazioa. Eta adibidez, artikuluak idaztea, zezu, asteroko artikulista zara, iritzi zutabe bat edo iritzi edo, ez behintzat, albiste baten kontaketa, baizik eta, zu zeuk asmatutako zerbait idazten duzu, urteak dira, ez da? Horretan zabiltzala. Zer da, entrenamendu bat zure eskua lantzeko, edo gustatzen zaizu, nola esan nuke, aktore soziala zaren aldetik zure iritzia ere ematea, aktualidadeko gaiei buruz,
edo ogibide zera bat, soldatatxo bat edo dirutxo bat datorkizulako, zein da importantena zuretzat? Ez, neurria gustatzen zait, formatua gustatzen zait, gustatzen zait formato hori. Eta gainera, ematen dit aukera, nire burutik pasatzen diren hainbat eta hainbat ideia, hor agertzeko edo... Baina ez ditugu ipuin posibleak erretzen, adibidez artikuluak? Ez dut inoiz pentsatu, ez dut uste. Agian batzutan kontrakoa ere izan daiteke, artikulu bat idatzi eta artikulu horretan zerbait ikusi edo zerbait deskubritu, hor ipuin bat egon daiteke, ez? Ez dut uste kentzen dionik, ez dut uste. Beste formatua da, beste kontatzeko modua da, ez dut uste. Elkarrizketanen 3. fasean sartuko gara eta guen galdetuko dizu zure bizitzaz. Galdetuko balizute, baina Espainian zehar ibili zarenean eta hangoentzat berria zara, euskal publikoarentzat ezaguna zaren, baina galdetzen dizutean, nor da Karmele Jaio? Orduan zure burua aurkeztu behar duzunean zer esaten duzu? Bueno, euskal idazlea naizela, kazetaria naizela, eta urteak egin ditu dela jada bi lanbidetan, eta askotan esan mezaket, edo nahiz eta novelak idatzita eduki, eta nahiz eta poesia ipuingile sentitzen naizela, irakurle bezala ere ipuinak asko gustatzen zaizkidala, ez dakit zer esango nuke nire bizitzaz, ez duke asko gehiago esango, edo ez dut uste asko gehiago esaten dudanik. Bueno, hau, izan ez dadin Buktegiren elkarrezkate hau oso intelektuala, prensa arrosaren ikutu emango digu. Zuk adibidez, bi seme-alaba dituzu. Eta, ez dakit, aipatzen dituzu elkarrezketetan inoiz ez? Normalean ez. Galdetzen badiate, bai. Baina, ez, normalean espada galdetzen badidate, adibidez, galdetzen didatenean idazteko denporaz edo nola orduan agertzen dira, edo zaintza hitza agertzen da, edo zaintza hitza kentzen didan denpora agertzen da. Baina bestela normalean pixkat kanpoan usten ditut. Baina, adibidez, sare sozialetan baduzu presentzia eta zure alaba oso sortzailea dana, berak egindako marrazkiak eta atera izan dituzu. Bai, eta gainera alabak eman dizkit artikuluetako gai asko. Batzutan esaten du, ez dute beste bat alabak esan didanarekin, askotan egin dudalako, ez? Baina benetan, ume baten ikuspegia ze aberatsa den, ez? Ze gauza ikusten dituen, zuk ikusten ez dituzunak da, ez? Gu ja bagoaz ohituta gaude honetara eta ez ditugu ikusten gauza asko, berak ikusten dituena, ez? Eta ni horrekin, berak gainera, badauka begirada hori, ez dakit ikusten ditu gauza batzuk, eta, gai asko ematen dizkit, bai, artikuluentzako, eta eramaten hau pentsatzera ere askotan, berak. Bai. Zuk aipatu duzu, kazetaria zarela lanbidez, emakunderentzat egiten duzu lan, baina sortzaile moduan ere oso aktiboa zara eta lan asko egiten duzu, esan daiteke jardunaldi bikoitza daukazula alde horretatik, eta horrez gain, etxeko lanak tokatzen zaizkizu, bi seme-alaba dituzulako, eta ama bat ere bai, eta zaintza behar duena, eta nik batzutan ikusten zaitut, eta esatu, emakumeak nondik ateratzen du denbora, eta zuk zeure buruari galdetzen diozu. Nik nire buruare galdetzen dut batzutan, egia da, nire arazo handietako bat idazteko orduan adibidez, denbora dela. Denbora da dana, eta nik egun osoko lan bat daukat,
idazten dut, familia badaukat, gaixori dagoen ama badaukat, hau da, frente asko ditut irekita. Eta bai, idazten dudan kondizioetan, hau da, baldintzetan. Lapurtzen dizkiot orduak lo egiteari batzutan, beste batzutan aisialdiari, aldudan bezala aritzen naiz, ez? Eta bai, bada, arazoetako bat, baina egia da baita ere, idazten jartzen naizenean adibidez, ezin naiz distraitu, hau da, ezin naiz egon lehiotik begira inspirazioaren zain, esaten dut, bi ordu ditut, ez? Eta konzentratzen naiz, eta presio hori horrek ere batzutan ez dakit laguntzen didan, ez? Baina, nahiko nuke denbora gehiago edukitzea idazteko, irakurtzeko, pentsatzeko, arnaz hartzeko. Aisialdia aipatu duzu, gutxi geratzen zaizula sumatzen dut, baina zein dira zure hobiak edo zaletasunak edo aisialdian egitea gustatzen zaizkizun gauza? Bat oso beti gustatu izan zaidana eta orain ere egiten aldudanean, eta da zuzeneko kontzertuak ikustea. Musika zuzenean entzutea, asko gustatzen zait. Batzutan ezagunak diren taldeak, eta beste batzutan ezagutzen ez dudan talde bat ere, gertu jotzen duela, eta aukera baldin badaukat, gustatzen zait. Eta zuzenekoak, bere zuzenekoak denak gustatzen zait, zuzenean antzerkia, baina bereziki musika kontzertuak, bestea, irakurtzea, familiarekin egotea, ez dakit, lagunekin egotea. Oain itxialdean zuzeneko kontzertu gutxi, ez da? Bai, orain itxialdean konturatu gara, gauza askoz konturatu gara, ez? Faltan dituzunean, baita pertsonak ere, eta baita harremanak, eta... Zer da, galdetuko balizute, hemendik atera duzun lezio bat, edo ikasi duzun zerbait, edo... Nik uste dut, denok, uste dut edo, orokorrean ikasi dugula, ze hauskorra garen. Ze hauskorra garen, benetan. Badaukagu halako fantasia bat, ze hauskorrak eta ze interdependientea garen, ez? Nola behar dugun bestea, hori, bi gauza horiek, ez? Batzutan iruditzen zaigu, sistema honek konbentzitu nahi gaitu individualismoan eta bakoitza bera bakarrik eta zu txapeldun, eta ez, batak bestea behar dugu eta oso hauskorra gara eta bata besteak zaindu behar du, zaindu behar du elkar, ez? Hori. Bueno, esaten digute bukatu behar dugula, nik orduan utziko dizut galdera bat, hurrengo elkarrizketan zuk egiteko Antonio Casado Darrochari. Antonio Casado berandu ikasi zuen euskara eta gero hasi zen euskeraz idazten. Orduan, bere begirada euskal literaturari, kulturari eta poesiari kanpotik etorri da esan dezagun, ezta? Gero ez da berez betidanik eduki duen paisaia bat, baizik eta berak deskubritu duena nahita, ezta? Orduan, nire galdera berarentza da, zer eman dion berari, euskal kulturaren, bereziki berari asko gustatzen zaien euskal poesiaren deskubrimenduak. Galdetuko diot, plazer bat izan da, Xabier, zurekin egotea berriz ere, eta, hurrengo elkarrizketa esan duzun bezala, Antonio Casado Darrocharekin izango da.